Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 19, osteguna, ez dugu elkarrizketarik izango, beraz, guazen gure betiko edukiarekin. Guazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1784ean, Maialen Larralde hil zuten gillotinaz Donibane Lohizunen. Urte batzuk geroago, 1811ean, Erreniegan borrokaldia izan zen lehen guda karlistan, Iruñ herrian. Egun berean baina 1861ean, La Union Euskal Itxasontzi esklabista ondoratu zen Mexikoko golkoan. Eta bukatzeko 1893ean, Zelanda Berria emakumeen boto eskubidea onartu zuen lehen herrialdea bilakatu zen. Repasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean labea bakarrizketa probalekoa izeneko bakarrizketa egongo da labagunean. Bost komiko profesional zein hasiberriek amaitu gabeko txisteak probatuko dituzte hilean behin. Beinat Iturbek aurkeztuta laba izango dute bakarrizketa probaleku. Lehenengo saio honetan Lander Barona, Leo Bueriberi, Inicio, Ander Malvadi eta Maria Blanco izango dira oholtzan, arratsaldeko 7:00 bost euroan. Ostiralean, Amoranteren kontzertua egongo da labagunean. Ibar Urizar Amorantek kontzertu akustikoa egingo du laba elkartean. Arratsaldeko 7:00 igoko da musikaria oholtzara. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, ikerketa eta terapia berriek 185ra igotzen dute aurren minbiziaren biziraupena. Iaz 22 kasu diagnostikatu ziren Nafarroan. Profesionalek eta adituek tratamendu immunologikoen eraginkortasuna nabarmendu dute. Minbizi mota guztiengatiko hilkortasuna 121 jeisten da foru erkidegoan gizonen artean eta 115 emakumeen artean. Argazki nagusian, Lourdes Fernandez, Virginia Aramendia eta Sergio Robledo minbizitik bizirik atera zirenak. Titularrean, bizirik atera direnen ondorioak. Minbizia adin goiztiarrean gainditu zuten hiru pertsonak beren esperientzia kontatzen dute, eta jarraipen protokolo bat eskatzen dute. 165ek bigarren mailako ondorioak baititu urteak igaro ahala. Hori koloreko berrietan, alde batetik 40 ikuskizun gaiarre antzokiaren denboraldian. Beste alde batetik, Chill Mafiak 9 abesti dituen mixtape batekin agur esango du. Jarraian Gatibuk desegitea iragarri du, 25 urtez jardunean egon eta 800 kontzertu inguru eman ondoren. Gainera, aurreikuspenen arabera, udazkena ohikoa baino beroagoa izango da. Ondoren, Larrungo Trenak Mende Urrena ospatuko du datorren igandean. Eskuineko berrian, Europako funtsetan 600 milioira irestea espero du Nafarroak. Honen ondoko berrietan, batean, Iruñak 54 proiektu jarri ditu martxan zentsura moziotik. Bestean, Hizbulako talkien aurkako leherketa uholde batek 14 heriotza eragin ditu. Azkenekoan, hezkuntza publikoak irailaren 26-rako greba deialdiari eusten dio. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako autonomoek laguntzak eskatu dizkiote foru gobernuari gainbera saiesteko. Azken bi urteetan 729 langile galdu dira. Argazki nagusian, Ultzamako parke mitologikoko voluntarioa den Angel Aldabek laginketa bat egin du haga edatu baten laguntzaz. Titularrean boletusa beroaren zain dago. Zaleak temperaturak epeldu zain daude onjo gehiago biltzeko. Eskuineko berrietan, alde batetik, jokatzen hasteko adina aurreratu da eta batez bestekoa 15 urtekoa da Nafarroan. Beste alde batetik, Iruña Zaragoza AHT 2030ean iristea eskatu du Kongresuak. Jarraian, Elako gaixoak, pozik, beren legea onartzeko atzerapena izan arren. Goiko berrietan, batetik, Erriberako enpresarien sariak, bestetik bilatuertako Omega Teneriak itxi du. Bukatzeko zaldi pista bat Navarrarenan.
Gararen titular nagusian, hiru eguzki proiekturi eta goitentxeko proiektu bati uko egin zaie Araban. Aldundiak dio solariako eguzki energiaren proiektuak goitentxeko linea bati lotuta kaltelarriak eragiten dituztela natura, nekazaritza eta herrialdeko lurralde antolamenduan. Argazki nagusian, irudi ezoikoak euskal kostaldean marea biziengatik. Eguerdiko itsasberak eta arratsalde erdiko mareak oso irudi bitxiak utzi zituzten atzo euskal kostaldean eta ez zuten akatsik izan. Gaur arte aktibatutako abisu horiak bihar arte iraungo du. Izan ere, gorantzko joerarekin bat eginez gero mareak ohiko zonetan noizbehinkako birjarpenak eragin ditzake. Olaturik ez badago ere. Erdiko berrietan, goikoan erabakitzeko eskubidea eta HT politika orokorreko osoko bilkuraren erdigunean. Behekoan, Peio Gerraren kronika dugu. Nafarroak 100% gehiago bildu du progresibitate fiskalarekin. Goiko berrian, Zupiriak polizia bertaratzea aurreikusi du segurtasun ezaren sentsazioaren aurrean. Argazkiaren eskuineko bi berrietan, goikoan, Israelek fase berria aipatu du Libanon beste eraso bat egin ostean. Behekoan, Gatibu taldearen hitzetan, erabaki dugu modu natural batean Gatiburen ibilbidea hemen etetea. Berriaren argazki nagusian, Alex Sartui, Gaizka Salazar eta Aimar Arejita, Gatibu musika taldeko kideak. Titularrean, agurraren ordua Gatiburentzat. Azken kontzertua 2025 abenduaren 13an emango dute, Barakaldoko Bek erakustazokan. Beheko titular nagusian, berriztagarrietarako 160 milioi jarriko ditu Jaurlaritzak masiboki importatu beharrik ez izateko. Industria sailburuak berriztagarrien alde egin arren Arabako Aldundiak kontra egin die solariaren 3 proiekturi. Eskuineko argazkian, asteartean hildako Hezbolako kide batzuen hileta atzo Beiruten. Titularrean, walkitalkien leherketek astindu dute Hezbola, bigarren egunez. Ezkerreko berrietan, alde batetik, estatu egiturak eta erabakitzeko eskubidea aldarrikatu ditu Gipuzkoako aldun nagusiak. Beste alde batetik, AEKak, mintzalagun taldeak sustatuko ditu Ipar Euskal Herrian, kostaldekoak barnealdera edatuz. Azkenik, pentsioen erreforma hitzartu du Madrilek eragileekin, baina botoak falta zaizkio. Goiko berrian, antibiotikoei erresistenteak zaizkien bakterioak supermerkatuetako jakietara iritsi dira. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, 6.500 nafarrek dute jokoarekiko menpekotasuna. Gaur abiatuko da Iruñean ludopatiaren kontra lan egiten duten elkarteen estatu mailako kongresua. Jokoarekiko menpekotasuna geroz eta gazteagoetan antzematen dela ohartarazi dute antolatzaileek. Eskuineko berrietan, goikoan, UPN kexu Azkoiengo alkateak herriko afixak euskaraz ere jarriko dituelako. Azkoiengo UPN kexu agertu da kale izendegia elebiz idatzi dadila eskatu duelako alkateak, Juan Carlos Castillok. Alderdi erregionalistak alkateari eskatu dio aurkeztu ditzala beharrezkoak diren txostenak aldaketa justifikatzeko. Behekoan Aralar elkarteko kide den saioa Jeregiren hitzetan, ez da jokoa debekatzea kontua, arriskuez ohartaraztea baizik. Jokoaren inguruan mintzatuko dira bihartik aurrera Iruñean antolatutako kongresu batean. Aralar elkarteak ohartarazi du jokoa asko normalizatu dela gizartean eta sor ditzakeen adizioez ohartaraztea ezinbestekoa dela. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, temperaturaren igoera nabarmenagoa izango da. Ego ekialdeko haizeak indarra hartuko du, eta temperatura batez ere Kantauri isurialdean desente igoko da. Beroenak 25-27 gradu artean ibiliko dira. Hegoaldean, berriz, igoera askoz apalagoa izango da. Hodeiak eta ostarte zabalak ikusituko ditugu, eta baliteke goizean behelaino trinkoa sortzea Araba eta Nafarroa hegoaldean, bereziki Ebro ibarrean. Egunaren bigarren partean, bero hodeiak agertuko dira, eta ez da baztertzen zaparrada bakanen bat egin dezakeenik, bereziki barnealdean eta azken orduetan. Ostiralean ez egonkortasuna areagotuz joango da.
Hala ere, ordu askotan hodeiak eta ostarteak agertuko dira zeruan. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira eta zaparradak eta ekaitzak izateko probabilitatea handiagoa izango da. Haizea hego ekialdekoa izango da eta zakar ibiliko da barnealdeko haizeguneetan. Temperatura maksimoak antzekoak izango dira Kantauri isurialdean eta hegoaldean apur bat jaitsi litezke.
aurten primerako jaiak izan ditugu, bueno, jainko duzue, baina aste azkenean hasi genituen zizurko jaiak, eta gaur ja azken eguna daukagu, igandea. Eta, bueno, zirkotik itariren taldea, edo taldea duela 20 urte hasi zen, orduan aurten gure 20. Urte horrena ospatzen ari gara, ostiralean atearen eguneko bazkarian egon ginen bazkaltzen, 2500 lagun baino gehiago bildu ginela, eta gaur ari gara ospatzen gure urte horrena beste lekutako trikitilerekin batera. Bai agurengo trikitilariak etorri dira, Aralan Musika Eskolakoak, etorri dira Erandiotik, Bilbondoan, eta superpozik gaude. Thank you.
para arreglarla. Ahora vamos, Laura. Ahora, grábale, por Dios, grábale a este chiquillo. Ahora vamos. Que lo hace de bien. ¿Qué cosa aparecía por ahí o nada? ¿Qué? ¿Ahí, no va? ¡Ahí! Pues mira, vienen a qué cosas que conocían. ¿Me siento? ¡Hola! Pues igual no tanto, pero un grupo muy conocido como es ABBA. Va a ser un conjunto de sus mayores hits, ABBA Gold. We'll be right back.
repertorio un poco festivo, vamos a tocar un popurrí de pasacalles compuesto por Manuel Zurrillas, el músico de Badinoin, que bueno, pues ha compuesto todos los himnos de las peñas, bueno, todos no, pero unos cuantos himnos de las peñas de Pamplona. Thank you.
Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.